gauza kontatzen etorri naiz, bideak esango didanarentzat. Ei, ez atzaizu ikutzi iruditzen furgonetaren pintzazoarekin? Ez dut irten biderik aurkituko orain, orain, orain. Ei, venga! Kolpe, ta kolpe, bakoitza tope! Saiatzen naiz, ez dirudien arren, saiatzen naiz. Ez da ondo aterako. Ez esan baiet, ez esan baiet. Espaloian etzan da, jende zinguratuta. Zein gertu gauden, sentitzen alden amaiurren. Amets goxoak izan, albada nirekin. Zeri begira hartu nahi duzulo, zeri begira hartu nahi duzulo, zeri begira hartu nahi duzulo, zeri begira. Maboz milarekin, ni lanean nago, Euskal Herriak perrea dezan gehiago, segizuen arekin, ala du nahiago, oraindik nire honena iritzear dago. Orain da zure garaia, aurrera eraman asmo guztiak, ez utzi edo norenpe, erabakiak zure esku da. Noiz bai, iritsiko naiz, argia jarraitu. Iritsiko naiz berriz saiatuz, noiz bai. Eta zuk, zer egiten duzu hemen? Nor hostia zara? Isiltasuna nor naizen galdetzen dit, noiz nahi. Hornora ezean, 80ko usta. Zuek ez zarete gure belaunaldikoak. Bale, baina gure eskutitza bertsionatu duzue. Guazen! Ei, ekipa! Lartu dut! Orduan eskizaldu gara. Ze hostia dago? Hartzaigu baimen eman diegu hauei mierda hau egiteko? Osea, koberrak debekatu beharko lituzkete. Oso gogorra izan da.